Kafe Antzokian izenpean jaio da Ruper Ordorikaren disko berria. Zuzenean grabatu eta argitaratzen duen hirugarrena. 2018ko abenduaren 15ean eta 16ean Bilboko Kafe Antzokian eskainitako kontzertuen emaitza zaindua biltzen du. Eta aurretik toki berean grabatu eta argitaratutako diskoen esperientzia aberastera dator. Bada kantu zaharren bat, kantu zaharra esan nahi dut irrati aurreko horiek Zazpinobio bezalako kantu bat, bada Antzinako kantu bat ez da posible bezala, eta badira urrunak edo duela 3 urte bakarrik estudioan grabatutakoak. Arrazoi bateatik edo besteatik talde honekin beste bide bat hartu dutenak, zenbaitetan bide guztiz bestelakoa, belauniko bezalako bersio oso eraldatuak, eta beste batzutan tempoak edo tonoak, ez dakipanik kantuak bere bidi hartzen du, eta musikarien jitea kutsatzen dira. Azken 11 urteotan, berarekin batera ibilitako musikari handiak izan ditu lagun. Asier Oleaga, Fernando Neira eta Arkaitz Miner. Asko gustatzen zait maite ditudan musikariak ikusten ditudanean bere piezak eraldatzen eta batzuetan harik eta bukatu arte ere ez dakizunean ze kantu ote da hori, ez da. Eta orduan halako batez ikusi nuen bazela gunea talde honek, laukote honek bazuela berezko karakter bat, eta politia litzatekela hurrengo pausu hori pentsatzia. Gure erabaki izan zen baita ere gonbidatu bat ekarraraztea Bartzelonatik, David Soler, pedal estil eta gitarra eta musikari handia, produktorea ere bai. Iruditzen zitzaigun arek, gure kantuen esparrua are zabalago ingo zukela, naiz estudioko oinabardura galtzen duten, zuzeneko diskoek askotan irabazten dute egia euskat, benetakotasun horretan. Kontent naiz, sonidoarekin, uste dut. Ongi erakusten duela gure egina.